Nagore Aranburu gorpuztu du Querer telesaileko protagonista. Hogeita hamar urtez bere senarrak etengabe bortxatu ostean, salaketa bat jartzea erabakitzen du. Eta horren aurrean, bere bi semeak aitaren edo amaren alde egin beharko dute. Alauda Ruiz de Azuaren lehen telesaia izan da, eta hark gidatu du Nagoreren lana. Gaur, hogeita bosgarren fotograman, Nagore Aranburu. Kaixo, Nagore. Kaixo. Ondo, lasai zatoz. Bai, momentuz bai. Bale. Lasai, dentxe egotzen joango gara, ino pixkana. Lehenengo galdera, zer jaso zenuen lehen aldiz gidoia irakurtzean? Azken finean, ez da normalean ikusten den, zerbait berria da telebistan ikusten den telesai hau, eta zuk ze bizipen izan zenuen lehen aldiz irakurtzean? Gidoia irakurri nunean? Bai. Nik lau gidoiak bidali zizkiaten eta takada baten irakurri nitun, eta engantxatu nitzan. Bai. Osa, bai gaiaren gatik, eta bai gero, eta laudan idazten duen modua gatik. Eta egon nitzan bukaer arte, hori, jarraian, bai. Bai. Vale, eta ze esango zenuke dela, drama edo gatazka, edo biak batera? Ez dakit, drama ere ez nuke esango. Gatazka, eta bai, gatazka oinarritutako historia, gatazka askotan. Bai, famili bateko erlazioak begiratzen ditun histori bat. Bai, errelatua ere, esan bezala, nahiko ezberdina oin arte ikusi dugunarekin alderatuta, hautsak arrotuko dituen telesaia dela esango zenuke? Askotan ari esaten, Alaudari asko entzuten diot, berez ikusten deguna egin dezakena dana ba, elkarrizketa sortu, galderak, geure buruari ba, autogalderak, nola erlazionatzen gean eta ditugun jokabideak ba, zemuzkoak dian eta nik uste sortuko duna hori izan daitekela. Ez? Ba, reflexio bat edo hausnarketa. Bai. Bai, izan daiteke ere agian egoera horretan dagoen pertsona horri laguntzeko bide bat, ez? Azkenean islatuta ikusten bada Miren protagonistarekin, horrek ere lagundu dezake, ez? Bai, noski, alako gauzetan islada edo ispilua eginezkeo, ba, jende askorentzat nik uste baliogarri izan daitekela. Baina, bueno, nik uste historian bertan ispilua ikusi ezarren, detaile asko ditula, ba, gauza asko familiarrak egingo zaizkiola ikusleari. Bai, bai. Bai. Gero, Miren protagonista aipatu bezala, bueno, etengabe bortxatutako emakume bada, depresioan sartuta egondena, nola izan da protagonista papera prestatzea? Ba, prestaketa luzea egin genuen, ba, luzean saio pila batekin, eta Alaudarekin elkarlanean, gidoian, idazlea eta gero zuzendaria pertsona berdina izateak ba, lana asko aurreratzen du, zeberak oso garbizekan, ba, historia eta bai pertsonaia nondik nora nahi zitun, eta bueno, nire lana ba, Mirenen azalean jartzea. Ba, saiatu ulertzen, askotan irakurri, asko hitz egin, asko improvisatu eta ensaiatu, eta hori, asko hitz egin da. Bai. Eta hausnarketak eginda eta ikusita ba nola jokatuko luken beste momento batzutan, ez? Pelikulan gertatzen ez dian momento batzutan eta baita historia eraikita, osea pelikula hasten da momento batetik aurrea eta baita pues ikusita nola izan ziteken aurreko bizitza da hori, elkarrizketa askorekin eta Alaudaren esanetara. Bai, horrelakoetan izaten duzu inspirazio iturretara jotzeko joeraren bat, ezakit ba, beste pelikula edo telesail batzuetan agertako emakume horiek ikusteko edo... Ez daukat baita bate ohitura egoiteko, eta gaina eta lanean jende asko oso ondo juten zaio eta behar izaten du. Eta zuzendari askok ere behar izaten dute eta emateizkitzute referentziak eta, bai. Eta nahi oso gaizki joaten zaizkit. Baiz, ez dakit zergatik, baino kanpotik begiratze horrek ez dit funtzionatzen. Eta neure bizipen propioekin hor lanean jardutea ere gehiago da bestearen empatiarekin lan egitea. Presentatzen dizuten personaje horren azalean jartzen saiatzea, ez? Hausnartzea eta hori eta personaje hori begiratzea. Bai, barrutik sortzen den pertsonai bat da zurea edo bueno, zure lan egiteko modua hori da, ez da oso bai,
Da, erraza da horrelakoetan, ba, zure sentimenduk edo zure benetako bizipenak eta pertsonaiarenak banatzea. Ze agian, aintzado esartuta pertsonaian, zure sentimendetik abiatuta, gero, ez dakit hortik ateratze hori edo nolako ba, izaten da. Bai, hori askotan esaten da, ez jende asko, ba, lebintzat esaten da, pertsonaia etxera eramaten dezu, ez dezu, ni pertsonaia ez dut inoiz etxera eramaten, baino bizipenak bai. Eta batzutan ez da erraixa izaten. Ze, azkenean bizipenak pasatzen diana jolasa da, badakizu ez dala benetakoa, baino egia bilatzen danean eta komunikazioa, emozioak benetakoak dira. Bai. Eta hori bizita jutentzea etxea, batzutan ez da erresa. Wow, oida, edo etxea konstiente noaino iritsi dan. Adibidez pertsona honekin emozionalki oso potentea zan, baino ni fizikoki nekatzen izan asko. Tentsio askoko pertsonaia dalako, eta emozioa gordetzen dulako toki desberdinetan, eta asoak esatea, emozionalki gogorra izaten da, esaten fizikoki aguantatu behar da, ze benetan hori izan erronka. Bai, hori da. Gero egia da lantaldeari erreparatuta ere, bertan izan direla ba, Loreto Mauleon, bai. Pedro Casablan, Miguel Bernardeu, eta Natalia Huarte ere. Hori da, nolako izan da horiekin lan egitea? Ba, lujo bat. Bai, ze lantaldea oso aktore onak dira, alaudaren historietan pertsonai eta pertsonaien konfliktoetan oinarritzen da askotan historia eta orduan hartzen lan egiten duten aktoreak dia maila handikoak eta halako batekin aurrez aurre lan egitea eta gidoi hoiekin hainbeste mami daukan situazioekin ba gozada bada. Bai. Ba, orain jolas txikitxo bat proposatu nahi dizut. Kerer telesaiak lau atal ditu eta bakoitzak bere izentxoa edo duela esango dugu. A ber gogoratze ditu da, ne? Alde batetik, bueno, nik bestela esango dizkizut. Gota. Bat da, bueno, kerer telesaia gero, kerer edo nahia lehenengo atala, bigarrena da gezurra, hirugarrena epaia eta laugarrena galera. Orduan, nik jolas txiki batekin nahi nizun, aurrena Mirenen lekutik, zein da Mirenen nahia? Ze galdera zailak egite dituzue. San dizuten txe egotzen joango zela. Ja. Nahia da... nik esango nuke bere burua priorizatzen astea. Bale. Esan du gezurren bat, Mirenek telesaian zehar? Bai. Bale. Ez dugu jakingo zegeiago. Bai, esan du. Bai. Zalantzarik gabe. Epaitua izateko beldur da? Bai, noski. Bai. Eta zer galdu du Mirenek prozesu guztian zehar? Bizitza asko. Bai. Bai. Eta orain, bizitzen Nagorerekin. Zer nahi du Nagorek telesai honekin? disfrutatu nahiko nuke. Vale. Bai, bilbideagin eta jendea gero... zerbaitetarako balio izan diola esan ezkeo, primeran, gustua. Bale. Epaitu izateko beldur zara? Kritikaren aldetik, ikusleen aldetik? Beldurrik ez dut, baino badakat begia hor. Gure lana oso erakusle joan jartzen dugu, eta bakiu epaia dagoela, eta, bueno, bai, vale. Ez da... osa, konstiente izaten gehala iruditzen zait, ni behintzat bai. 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 Ta galdera barrero txamarra, baina zuk uste zerbait galdu duzula telesai hau egitean? Bai, energi pilo bat. Bai. Hori da. Energia, hori bai, hori garbi geratu zego behintzat. Bai, fisikoki bai, bestela ez asko irabazi dut. Ongi da, ongi da. Egia da orain, aipatu bezala, zerua hoak iritsiko dela, ondarra hoaken sekuela bat. Bai. Berriro ere Nerea Garziaren paperean jarriko zara, oraingoan ere protagonista opera da zurea, baina guztiz desberdina da, batetik besterako aldea. Nola hartu zenuen berri hori? Pospozik. Bai. Deida, egin izan ditudan pertsonaietan kutxunenetako bat, oso ondo pasatzen dut Nerea Garziaren egiten, eta geho genero egiten ere divertigarria da. Bai, bai oso divertigarria da. Eta esan ziatenean aukera zegoela berriro gorpuzteko, ba, pospozik. Ontsa egia justu rodajean, gaur lanean nahi dia, talde guztia, laugarren astea ia, eta gustora, oso gustora. Bai, hau ere, nun grabatzen duzu, Bizkaia inguruan ari zarete? Bai, Bizkaian eta hemen Donostien ere bai. Bale, kerer telesaia ere Bizkaian grabatutakoa da? Bai, ia
ia osoa Bilbon. Bai. Bai. Aldatzen den gauza bakarra hizkuntza da, batean gaztelera zari zara bai. Eta oraingo honetan euskaraz. Zuk aukeran zer registro nahiago, nun ibiltzen zara erosoen? Ez nuke esango nahiago. Ni erosoen era ama hizkuntza euskera da. Bai. Orduan erraietatik barrutik ateatzen zaidana, nire hizkuntza da. Bai. Hor oso eroso nago. Emozioekin lan egiten desunean, bai. Azkenean benetan ateatzen dana, eta erderaz ez naiz hain ziur sentitzen, eta lan gehiago egin behar dut, eta komplejo askoz gehiago ditut. Oin bai. Saiatzen nahi naizena kentzen, bai. Baino kanpotik laguntza asko behar izaten dut, eta konfiantza handiagoa euskeraz baino, euskeraz ez dut behar kanpotik adibidez hainbeste konfiantza hizkuntzaren gatik. Eta bai, erderaz bai. Ongi, eta maitzen bateko esan dugu zeru hauak grabatzen ari zarela orain, errodajean zaudela bai. Bete-betean, baina beste lekutan ikusiko zaitugu. Ba, ez dakitu hain gauza horiek esan daitezke, baina badago hor beste proiektu oso oso polit bat. Bai, Eta baina telebizkan edo? Dena. Bai. Zinean, bai. Ah, zinean, bai. Zinean, ongo, ondi, ondi. Ze, antzerkian ere ibiltzen zara, holtza gainean. Oin ezain beste. Ezain beste. Ezain beste, bai. Pantaian bitartez ikusiko zaitugu orduan. Nik uste baietz. Oso ondo nagore, ba, mila esker, eta zuei. Ondo, ondo, segi, espero dugu esku artean duzun proiektu horrekin agian datorren urtean hemen berriro topo egitea. Ea. Euskaraz beste film bat zinemaldian izatea guretzako izugarri izango litzatekelako, eta... Hemen izango, bai. Bale, ba, ondo bukatu astea, lan asko iten nahi zeatetan. Bai, berdin.